Peña, ongi etorri. Gu Gontza, Jon, Oier eta Binal gara, eta Laurok izerdi patxetan osatxe dugu. Lauro kasetaritzako ikasle gare, eta proiektu honen abia puntua da, ondorio estatu gabenean, Euskal Kirolak ez daukola presentziaik plataforma digitaletan, YouTubeen eta sare sozialetan esaterako, eta hutsunea hau betetzea gatoz euskera hutsean. Izerdi patxetanen edukiko duzu aukera Euskal Kirolari desberdinak hurbilagotik ezagutzeko, gure asmoa kirol desberdinak ikutsa da, eta horregaitik zuen idoloak ekarri nahi ditugu bertara. Idolo horiek nortzu dien eta hobeto ezagutzeko gure sare sozialetako komentarietan zuen iruzkinak ikusten nahi dugu, horregaitik jarraitu behar duzue Izerdi patxetan sare sozialetan, hala nola Instagramen, Twitterren, TikToken, eta YouTubeen. YouTube izango da gure kanal printzipala, matik bat erabiliko duguleko bidizuek eta elkarrizketak igotzeko. Saiatuko ga elkarrizketak kirolarian, euren bizitzan edo karreran inguruen jakitiez gain, divertigarriak izeten, joku desberdinek eiten eta, solasaldi polit bat mantentzen. Así que, kizue, jarraitu Twitter, Instagram, TikTok, YouTubeen arpidetu, emon kampanita eta olako gauzei, eta ez dakigu zuek, baina gu izerdi patxetan gauz, eta Euskal Herria guztize izerditan ibiltzeko asmotan gatoz. Así que bakizue, emon horbeien eta laster arte. eskerrik asko! eskerrik asko! Bertatik eta bertarako.